batzuetan jabeak dira partikula arruntak erendien txabeten bitartez lortu dutena zera hori edo bere aurrezkiekin erosi dutena eta bueno, han ulergarriago egiten zaio edon hori errespetatu behar direla jabearen interesak edo baina kasu honetan justo bagenuzkan espekulatzaile batzu libratu direla gartzela zigor bat betetxa Castron preskribituta zegoelako kontua bestela inkluso egon zitekenak kondenatuta korrupzio urbanistikoagatik. Eraikin, kabizan. 1984an erosi zuen kukutxa, eraikina. 1985ean lortu bazue empieza aparte, hau da, beraren txako bakarrik, espresoki, auskalo zetra pitxeo gongo zen atxetik, lortu bazuen pasatzea de terreno industriala urbanizable, horrek esan nahi du, badituzula 8 urte obrak hasteko. Ez badituzu obrak hasi 8 urten, bazaude lurra hori lapurtzen Bilboko hiriari. Jabetza pribatua sakratua da, baina egin nahi badugu errepide bat, autopista bat, abiadura handiko edo tren bat edo, eta zure lurraldetatik pasatzen bada, lurralde hori egiaz dira zure. Onura publikoa, zure jabetza pribatuaren gainetik dagoelako. Hori egin zitekeen kukutzaren kasuan, nahiko legala izango litzateke. Erantzuna, espero zena baina handiagoa izan da. Oso handia, inoiz ez da egon gaztetxe baten edo inkluso esango nukenik, gizarte mugimendu batek konbokatutako manifestazioa hain handia. Nosotros defendemos un modelo de sociedad. Y evidentemente no estamos con el modelo de sociedad que defiende Kukutxa. Beti, satanizatu behar da zerbait, zu Kukutxatik ez ara sartzen, bueno, eta ni ez nahi sartzen, ez opera ikustera joaten, baina, bueno, guztiok bizi gara hemen. Eta errespetatu da itezke gainera. Gero, arezena, gerrilla urbana itxan, izugarria. Esta actuación ha sido proporcional y profesional. Rodolfo Aresek, lehengo egunean eman da zuela agindua izioak esortzeko eta urrengoan kontrakoa. Konbentzituta nago. Ze gainera behar zuen argazkiri, berak behar zuen. Ez daukagula polizi gorkutz bat prestatuta hainbat egoera gato. Hori, nigu datu dezaket, haiek aurpegia erakutsi nahi ez izatea. Baina, baina, behintzatu egiteko beste herrialdetan egiten duten moduan jartxea zenbaki bat eskula. Tenkizu puntuazioa ematea, dio, ez ez eta ganao. Ez el campeón, de las hostias. Eta bestea, noa daun nina. Eta nahiz eta nire jarrera, oza, argi zegoen, ni lanean nengola, pues lau aldiz etorri ziren, ni, oza, egoera desberdinetan, ni jelpeitzen. Berez kaltetua ez nahiz nigo izik eta barruan zegoen jendea. Zer, azken finean, beraien abokatua botatzen, kipoitzen edo egiten duzunean, beraien dira kaltetua. Ni pertsona moduan, baina, bueno, nola eukiko duzu, defentsarako eskubidea, zure defentsa ere kipoitzen bat dute. Bertatzen ari dena, da estatuek edo gobernuek edo politikariak legitimotasuna galtzen ari direla a marchas forzadas. Eta gainera, ez que irabazita. 16.000 etxebizitza dago gutxi. 16.000 etxebizitza horiek aterako balira. Eta hori da gure helburu bakarra, eh? Osea, ez diogu inori ezerkendu nahi. Gu nahi duguna da behartzea etxebizitza guzti horiek sekuestratuta dituzten jabeei etxebizitza horiek merkatura ateratzeko. Behartzea, presionatzea, esatea, ezin da etxebizitza bat utzi. Uste dut, erkide autonomikoan, egunean, 4 edo 6 desahuzioen arteko egunero egiten direna, jode. Bota zaituztete zure etxetik, galdu duzulako lana haien erruz, haien dinos, bankuak, imobiliariak eta bat, zegin behar duzu. Bankupatu. Badago, etxetik bota zaituen bankuak baditu berekak hemen Bilbon ezak izan bat etxebizitza ditu. Presionatu bankuak. Hori gizarteak egin dezake, gobernuek egin beharko lukete. Hombre, egotea bizitza osoan lan egiten banku baterako, nik uste dut nahiko tristea dela, eta gu horren kontra borrokatu nahi dugu. Ez balitz egongo etxe bizitza hutsik okupazioak, eluke zentzurik eukiko.